P4Q Electronics. Egiten dugu diseinua eta elektronikaren fabrikazioa edozein ekipo elektronikorako. 52 pertsona. Egiten dugu lan trenentzako, automozioetako, baita ere beste sektore industrialetako eta batez ere elektrizitateko enpresa daudenak hemendik ondoan. 1989an hasi ginen. Gure lehengo enpresa Ericsson zen, lan egiten egon lan ingenieritzan eta elektronika munduan. Eta ikusi genuen aukera batzuk zeudela merkatuan subkontratazio arloan. Batez ere enpresa horiek oso handiak ziren eta bilatzen ari ziren bere entornoan enpresa lokalak subkontratazio hori montajeetak eta fabrikazio txikiak egin dezaketen enpresak. Pentsatu genuen enpresa hori sortzea nahiko erraza zela eta horretan ginen eta hasi ginen lan egiten. Hasieran montadorea ginenean, 50 pertsonatik 40 lan egiten zuten fabrikan, montajetan. Eta gaur egun 52 izan denez arren, horietatik 40 edo 50 asko egiten dugu lan ingenieritzan edo zerbitzutan, gutxiago daude fabrikan. Aldaketa egon da, jendea mugitu da alde batetik bestea, formazioekin, eta hori izan da gure aldaketa organizazioan. Hasieran, kostea eta kalitatea zen lehendabiziko premisa, eta jarduera horretan enpresa ez zen oso ezin zuen aurrera egin, konpetentzia ekialdetik etortzen zelako. Enpresa hauentzako oso erraza zen ekialdera joatea Txinara edo Txekoslovakiara eta kostez beti konparatzen gaituzten. Eta nahiko zaila zen jarraitzea bide horretan. Eta horregatik aldaketa bat behar genuen, berrikuntza gure negozio modeloan egin behar genuen. Pentsatu genuen aldaketa bat egitea, eta aldaketa hori berrikuntzan batez ere finkatuta zegoen eta balioa ematea gure bezeroi. Eta horretako garatu genuen ingeniaritza berri bat, produktu ingeniaritza berri bat, eta gero prozesu ingeniaritza baita ere zerbitzu. Baina benetako arrazoia da beharra, behar genuen aldaketa bat egin eta horretako pentsatu genuen aldatu behar genituela lehendabiziko gauza gure organizazioa, gero baita ere gure zerbitzuak bezeroekin, eta aldaketa horiek izan dira guretzako berrikuntza. Guk enpresa nahiko txikia garenez eta 50 pertsona gurekin lan egiten du eta bere familia gurekin biziera gutaz dependatzen du. Edozein egiten dugun edozein aukera arriskutsua da. Eta horretako aukeratu behar ditugu ondo nondik ze bide hartu eta guretzako arrisku hori oso erlazionatuta dago berrikuntzarekin. Gure misioa da balioa ematea gure jendeari eta baita ere gure bezeroi. Eta balio hori handitzea izan daiteke batzuentzako kostea jaistea, bestentzako gauz berriak ematea eta bestentzako lan dotore bat edukitzea eta pozik etortzea lan egitea.